Otea eta? Otea? Bai, labazu egiteko eta... Labazu ekerteko, egiteko. Labazu egiteko, Da barra. Osea, barra erramea. Eta horrek zer ekartzen zen du esan, bakotzak zeuen terrenoetatik edo herri basoetatik hartzen ziren horrek ere? Arrapetalekuen. Otea libre moza. Bai, otea... Agarra peño. Otea... Beba gaitiez, da moton de bete guzu eta moton de oirit, Bete aroma bat. Zeuki ezuek etxean egitea azetu dozu ez, da? Bai, nepo bai. Zeuekin dozue bere edo amak gehiago? Amak itegon. Bai. Hembra kontetxean kasi eguta. Bai, horretan. Azte amaten. Bai. Zapatuetan intenzaren. General, bai. Ugite egin duen barikutan, bi kite egin duen laba baten, usobak, ane arrentadora egon izango. Usobak egiten, gugu barikutan da usobak zapatuta. Usobak esan da. Usobak, preferentzia. Bai, nire emanean